Badatoz Gabonak eta honekin batera Gabonetako porrak. Teknologia berriei esker Erasmusen dauden MU-ko ikasleekin hitz egiteko aukera izan dugu eta beste herrialdetan Gabonak nolakoak diren kontatu digute. Bai, Gabonak hemen hasi zien orain dela hilabete. Bai, bai, hemen Gabonak atope dabiltza. Supermerkatuta da puten batzea Gabonetako kantak entzuko ditutu altavozetik an. Atoste kristauaken bertsio estoniarra. Aurrekoan Gabonetako zuaitza erori egintzen, baza nagusitik eta izolarrizko notizik egintzen. Autobusetako konduktoreak Santa Clausen txapela jantzita daude. Bai, Gabonak hemen lehenago hasi dituzte ospatzen zen ohitura desberdina dituzte. Adibidez, guri olentzera etortzuta egun bezala, behai etortzuta Sinterklaas. Etortzen benda Espainitikan, eta kartzizki oparik umei, txalupan etortzen da kanaletatikan eta hola. Eta hori, goxokik ematizkie, eta gaizki portatzeien umek Espainia eramaten benditu. Neherako Santa Clausa bazagutu ere hemen. Romanien inbizida, Romania emida hemen Finlandian iparaldean dagoen iritxo bat, segulo polarra berdantzatzen da, eta da Laponiako ba, iriburu bat. Erasmusen dauden ikasle batzuk etxera bueltatuko dira, baina badago Gabonak etxetik urrun pasako dituenik ere. 23 dauka hegazkina, naiz da bidaia bastante luzea ingo zaite, aiatuko naiz. Ja, gustutarreako hau da, bizutia eta naiz zuten zea, noizatea, kotetx. Oso landako etxe bat edo, bizatuz, eta area azkulten. Bueltatuko naiz, dakate gazkina 22an, eta gero bueltatuko naiz urte zarra hemen pasatzeko zeren hirurako proiektu bat entregatu behar bat. Ez daude bueltatzeko desiatzen, baina herri mina ere sentitzen dute. Azkenen hemen guztua bizirea, baina hango are faltan botatzen dut. Ba, gu herria etxean, ja gogoak ditu dalako bueltatzeko, eta gaina gurasoak obligo egite diate ara jutea osak. Ba, ez, ondo nago. Ez dago desiatzen bueltatzeko ere, baina bai baukatela sentsazio bat, osea, Euskal Herrian ez diala inoiz den beste gauta pasa batea, eta hemen nagoenean dena batea pasadara. Urrian, gitarenak izan zen, zani hemen. Gero, ba, azken aldean Donostin oso puntatu honak egiten nahi dira, eta jaren nik galtzen. Eta, ba, holako pila bat ez da, eta alde honetik an, ba, momentu puntualetan esatezen, ba, etxean edo etxetik kanpo, Gabon ezberdinak izango dira beraientzat. Disfruta ezatela eguberria. Hemen ordu bete gehiago da. Etxean jo. Etxean. Ondo horrekin nahi zuen. Nahi baizu, txampu pote hori biskaz alde batean hartzen baizu. Vale, vale. Baina, igual, liburu batzu jarriko ditut ditu esatia nahi zeko, hola. Hori, nola, ja, behin pelota egiten hasita, agur bat, zigo jende guztian zego, eta guztian ikusiko gara, eta hori ba, ondo, eta hau eta hola guztian.